Euskara Europako hizkuntza zaharrenetakoa da. 900.000 hiztun baino gehiago ditu eta horietarik milaka mundu zabalean banatuak dira. Euskararen herria 7 probintzia historikotan banatua da. Egun 3 egituratan banatuak dira. Euskal Autonomia Erkidegoa eta Nafarroako Foru Erkidegoa hegoaldean eta Euskal Hirigune Elkargoa iparraldean. Euskal Hirigune Elkargoko biztanleen 20%ek euskara dakite. Lurraldeko kulturaren eta nortasunaren funtsezko osagaia da. Denboran barna euskararen erabilera eta transmisioa hainitz behititu dira. Hainbestetaraino non UNESCOk munduan lanjerrean diren hizkuntzen artean sailkatu baitu. Hiutanoiko hamarkadatik landa jendarte zibila azkarki engaiatu zen euskararen biziarazteko. Borroka politiko eta kulturala jendarte mugimendu zabal bilakatu zen. Horri esker tresna egituratzaileak sortu ziren, bai irakaskuntzan, bai edabidetan. 80ko eta 80ko hamarreko hamarkadetan dinamika aniztu eta indartu zen euskarari jendartean behar zuen tokiaren berriz emateko. 2000ko hamarkadan botere publikoak ere mobilizatzen hasi ziren. 2004an Euskararen Erakunde Publikoa, EEP sortzearekin, egoera anitz aldatu zen. EEPek estatua, eskualdea, departamendua eta lurraldeko herriarteko erakundeak biltzen ditu. Elkarrekin, euskararen salbatzeko eta bizi berritzeko politika publikoaren definitzea eta obratzea erabaki zuten. 2015ean, NOTRE legeak eskualdeko hizkuntzen sustapena eskumen partekatua zela finkatu zuen. Ondorioz, erakunde bakoitzak bere hizkuntza politika garatzeko ahalmena hartu zuen. Botere publikoen ekintza kolektiboaren xedea, euskara pixkanaka eremu publikoan sagaraztea eta euskal hiztun osoen sortzea da. 2016an, inkesta soziolinguistikoak erakutsi zuen, azken hamarkadetan lehen aldiko euskarak ez zuela gehiago hiztunik galtzen elkargoaren eremuan. Belaunaldi gazteak bereziki euskara berreskuratzen ari dira. Alta lurraldeko eskualdunen proportzioak beheiti segitzen du. Belaunaldi gazteak euskara berreskuratzen dute, baina ez da aski adineko hiztunen galtzearen eta eskualdunak ez diren biztanle berrien etorreraren konpentsatzeko. Euskarak beheiti segitzen du, baina esperantza bada hizkuntza politikan are indar gehiago ematen balin bada. 2017an sortu orduko Euskal Hirigune Elkargoak euskararen aldeko hizkuntza politikaren eskumena hartzea deliberatu zuen. Bestalde, EEPko kide da eta diruztatzen du estatuarekin, eskualdearekin eta departamenduarekin. Beraz, laguntzen du euskarazko irakaskuntza egituratzen eta hedatzen, eragile pribatuak diruztatzen edota euskarazko hedabideak egituratzen. 2018an Elkargo Kontseiluak euskara ofizialki aitortu zuen, lurraldeko hizkuntza gisa, gaskoiarekin eta frantsesarekin batean. Bide batez, euskararen aldeko hizkuntza politika proiektua onartu zuen. Proiektuaren lehen xedea, herrietako eta herriarteko biztanleendako zerbitzuetan eskaintza elebidunaren antolatzea. Zerbitzu horiek biztanleen egunerokoaren parte dira, herritarrekiko harremana dute oinarri eta euskara baliatzeko eta transmititzeko paradak sortzen dituzte. Pratikan zer egan nahi du, euskara pixkanaka elkargoko zerbitzuetan barneratzen dela, agentei euskara ikasaraziz, euskarazko komunikazioa garatuz. Euskarazko eta elebizko aurzaindegien eta isealdigunen sarea zabaltzen dela, euskara gaztenei transmitituko zaiela segurtatzeko. Eta herriak eta herriarteko sindikatuak laguntzen direla hobekuntza kontratuen bitartez, herriko euskarazko zerbitzua garatzen, itzulpenen egiten eta seinaletika elebidunaren ezartzen. Bigarren xedea, herritarren informatzea eta sensibilizatzea euskararekiko atxikimenduaren bultzatzeko eta euskarazko dinamiken garatzeko. Zer egiten da horretarako? Familiendako eta aurkipiendako sensibilizazio proiektuak, adibidez Kalakaino, euskarazko aurkipien gertakaria, euskarazko sensibilizazio ekintza parte hartzaileak, adibidez euskararen urtaroa eta euskaraldia, eta euskaldunak ez direnentzat hainbat tresna eskura ematea. Euskarak batzen gaitu, eta elkarrekin ari izan behar dugu gure egungo erronka nagusiei buru egiteko, hots, euskararen erabileraren normalizatzeko eta bizi berritzeko. Elkargoaren euskararen aldeko hizkuntza politikaz gehiago jakin nahi baduzu, jo webgune honetara, komunote-marratxo-peibazk.fr.